Black Friday Euskaltelen, egunero azaroaren 30 arte. Jaurlaritzak osasun larrialdia atzera ezarriko du zioak betetzen badira. Pandemiaren aurkako legeak eskaintzen dituen tresnak baliatuta ezarriko luke osasun larrialdia Jaurlaritzak. Zehazki, zainketa intentsiboetako unitateetan COVID-19ak jotako 50 gaixo baino gehiago baldin badira eta gainerako adierazpenen joera negatiboek bere horretan jarraitzen badute, emango dute pausua. Orduan aztertuko dute osasun larrialdia berriz ezartzea. Nafarroan berriz justiziak COVID pasaportea babestea espero du gobernuak eta ez du beste murrizketarik aurreikusten. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez deustuko estudietatik ari gara zuzenean. Eta hemendik eta ordu bitardiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Azaroako 24 ditu gaur, asteazkena da, eta pandemiaren edapena geldiarazteko asmoz, osasun larrialdia berriz ere ezartzea ez da Jaurlaritzak jarri nahi duen neurri bakarra. COVID ziurtagiria eskatu nahi du baita ere, eta musukoaren erabilera kalean derrigorrezkoa izatea nahi du Eusko Jaurlaritzak. Horretarako beharrezkoak diren tresna juridikoak eskatuko dizkio gaur Espainiako gobernuari. Hugo Mayor, Euskal Herriko Unibertsitateko eta Ikerbasqueko ikertzailea elkarrizketatu genuen bart gakoak saioan eta maskararen erabilerari buruz espazio irekietan honako hau da esan duena. Igual da, behar dalako, badator rolatu bat, hori argi dago, eta igual konsideratzen du horrekin zeo zer murriztuko duela kasuen edapena. Baina azkenean arriskua da, barneko lekuetan, aireztapen nahikorik ez dagoenean, ze orduan da aerosol hauek airean mantentzen diela, eta distantzia ez da nahikoa, aerosol horiek kea bezala gera ez ditugu ikusten, baino kea bezala mugitzen dira leku itxietan, eta hor ziurtatu behar duguna da, hori aireztapen nahiko dagola aerosol horiek dispersatzeko, eta hori aire librean berez gertatzen da. Orduan, distantzia mantenduta aire librean, ez dago musukoa erabiltzeko inolako evidentziarik beharrezkoa denik. Orduan, ez dakit, bai da egia, kalean topatzen bagera norbaitekin eta izketan hasten bagera, igual ez degula mantentzen distantzia hau ez, eta hori ekiditzeko olako kutsatzeak. Baina jendeari argi esaten bazaio, distantzia minimoa dakasun bitartean lasai ez erabili, baina norbaitekin izketan geratzen zarenean, orduan bai mesedez jarri musukoa, ze hor arriskua izango dezu, mezu horiek argi eramango balira, egon ginateke lasai beste denbora guztian musuko. Goranzko joera honen aurrean, egoera epidemiologiko honen aurrean, Eusko Jaurlaritzako bozeramailea den Bingen Zupiriak zuhurtziaz jokatzera dei egin du berriro. Berdin zaigu, alderdi politiko baten asanblea orokorra izan, Gatiburen kontzertua izan, Durangoko azoka izan, Mendifilm jaialdia izan, Gasteizko antzerke jaialdia izan, opera edo orkesta sinfoniko baten emanaldia izan, ligako futbol partido bat izan, saskibaloi edo eskubaloiko ekitaldi bat izan, musika aretoetan izaten diren kontzertuak izan, edo enpresako eta lagunarteko bilkurak eta janari tafariak izan. Danok dakigu, indarrean dauden neurri batzuk daudela, danok dakigu, ekitaldi horiek antolatzen dituztenek erantzukizun bat dutela, eta danok dakigu herritar bezala kutsatzeak ekiditzeko modu bakarra neurri horiek betetzea dela. Eta osasun publikorako batzordearen oniritzia jaso ostean, Osasun Sistema Nazionaleko Lurralde Arteko Kontseiluak gaur onartuko du 60 eta 69 urte bitarteko pertsonei, osasun langilei eta langile soziosanitarioei koronavirusaren aurkako txertoaren errefortzu dosia ematea. Eta politika alorrean Euskal Herria Bilduk aurrekontuak negoziatzen jarraitzeko proposamen berria egingo dio gaur Eusko Jaurlaritzari.
Ohar baten bidez adierazi dute, joan den astean Jaurlaritzak egindako eskaintzak gabeziak dituela, batez ere konpromiso politikoei dagokionean, baina arlo ekonomikoko proposamenetan aurrera egiteko aukerak ikusten dituztela. Bestalde, Elkarrekin Podemos IU negoziaketatik at gelditu da eta osoko zuzenketa aurkeztuko du 2022ko aurrekontu proiektuari. Energiaren enpresa publikoa eratzea, kaleratutako osasun langileak berrirore kontratatzea eta eskola publikoaren aldeko paktua egiteko proposamenak ez ditu onartu Eusko Jaurlaritzak. Eta Espainiako estatuko aurrekontuak aurrera aterako dira, Eskerra Republikanaren babesa lortuta. Akordioa erdiesteko Madril osatzen ari den ikus-entzunezkoen lege berrian hizkuntza gutxituen aldeko neurri bat izatea bermatu dute subiranista katalanek. Legea onartutakoan streaming plataformetako edukien 6% gutxienez euskaraz, katalanez edo galegoz egon beharko dute. Eta Arnaz dezagun taldearen lana ezagutuko dugu jarraian, guraso talde bat da, eta salatzen dute erdara nagusi den eremuetako D ereduko ikastetxeetan euskal aurrek bizi duten egoera, alegia, hor nonbait sakabanatzen dituztela. Egoeraren berri emateko bat egingo dugu jarraian, taldearen bozeramailea den Mitxel Elortzarekin, eguerdi hon, ongi etorri. Eguerdion guztioi. Bueno, zein da arazoaren muina, zein da zuren kezka, zer da gertatzen ari dena? Bueno, sakabanaketaren ondorioz, gure aurrei erabat ezinezko gertatzen zaie euskeraz hitz egin ahal izatea eta errotik ukatzen zaie euskeraz jarduteko aukera. Non eta gainera D ereduan, ez? Orduan, aurretxetik euskaldunak zeharo erdaldundu egiten dira denbora oso laburrean, eta sarritan euskera bazterrean uzten dute bai eskolan eta bai eskolatik kanpo. Orduan, arazo larri honi irtenbide bat bilatzeko asmoz, elkartu gara Euskal Herriko puntu ezberdinetako hainbat guraso. Eta zein izan daiteke edo zein da erabaki horren atzean dagoen azalpena, hau da, aur euskaldunak sakabanatzeko erabaki hori? Orain arte eskolek eman diguten arrazoi bakarra hizkuntza oreka izan da. Dena den guk oreka hori ez dugu lertzen. Izan ere, oreka horrek egiten duen gauza bakarra aur guztiak arrapaladan erderaz erdalduntzea da, eta azkenean sakabanaketak orekak baino izugarrizko desorekak sortu ditu euskara eta erderaren artean. Eta egiteko modu hori zenbateraino dago edatuta Euskal Herriko ikastetxeetan, itunpekoetan, publikoetan, guztietan orokortua da? Bai, zoritxarrez bisareetan oso orokortua da, eta oso eskola gutxi daude gaur egun arnasgune horiek errespetatzen dituztenak. Eta beraz, Arnaz dezagun taldetik egiten duzuen proposamena zein izango litzateke egoera honen aurrean? Guk eskatzen duguna da aurre euskaliztunak ez sakabanatzea. Izan ere, hasierako urte horiek oso garrantzitsuak dira, hizkuntza harremana sendotu eta komunikazio hizkuntza garatzen diren urte horietan aurrek euskera erabilgarria dela sinistea eta sentitzea oso garrantzitsua da, eta aurrak sakabanatzen lortzen den bakarra da guztiek gaztelaniaz hitz egitea, ez? Orduan, ustek etxigarriak sortzen dituzte, umeengan, pentsatuz euskerak ez duela balio, nola egingo duten euskeraz beste lagunek ez badute egiten, ez? Orduan, horrek daramatza estres linguistikoa pairatzera ikasle euskaldun asko eta asko, orduan guk eskatzen duguna da, mesedez, aurre euskaldunak ez sakabanatzea, azken finean, ez sakabanatze horrek lortu dezakelako euskeraren erabilera eskoletan bultzatzea, euskera maila ere sendotzeko. Egoera honen aurrean, hori esek Arnaz dezagun taldetik egiten dituzuen proposamenak, eragilerekin, instituzioekin bat egingo duzue zuen proposamenak plazaratzeko, zein izango litzateke hurrengo pausua?
Orain arte, hainbat eragilerekin elkartu gara, sindikatu, alderdi politiko, eta larun bat honetan, 27an Bilbon, prentsaurrekoa egingo dugu, orain arte jaso ditugun babes guztiak ezagutzera emateko, eta baita ere gure manifestua aurkezteko. Orduan, hortik aurrera, egingo ditugun edo aurrera eramango ditugun bete beharrak edo ere plazaratuko ditugu. Hau da, sinadura bilketa masibo bat aurrera eramango dugu eta zehaztapen guztiak larun batean Bilbon. Adi egongo gara beraz larun bateko hitzordu horretara. Eskerrik asko, Mitxel Elortza, Arnaz dezagun taldeko bozeramailea egoeraren berri emategatik. Eskerrik asko zuei eta laster arte. Horrengo arte. Eta hizkuntza ari garela, murgiltze eredua amaitu egin da Katalunian. Espainiako Auzitegi Gorenak baztertu egin du astearte arratsaldean Generalitateak iaz aurkeztutako helegitea eta hortaz Katalunian ikastorduen 25% gazteleraz ematera behartu du. Kataluniako Hezkuntza Kontseilari Josep González Cambraik lasaitasuna eskatu die ikastetxeei eta indarrean dauden programak ez aldatzeko ere eskatu die. Els centres educatius han de seguir treballant com fins ara. Els centres educatius no han de fer cap canvi en els seus projectes lingüístics. Això no va de percentatges. Eta ekonomia alorrean, sindikatuak 15. kongresua ospatzen ari da Bilboko Euskalduna Jauregian gaur eta bihar bitartean. Bihar Mitxel Lakuntza hautatuko dute berriro idazkari nagusi kargurako, bera baita aurkeztu den hautagai bakarra. Benetan garrantzitsuak diren gauzak aktibatu lortu zaindu lemapean egin duela sindikatuak kongresua, langileria eta gizartea aktibatzeko helburuarekin. Elak bestelako negoziazio kolektiboa eskatu du prekarietateari aurre egiteko. Lurraldetasunari dagokionez, izaera errepublikazalea izango duen Euskal Estatu independentea aldarrikatu du eta Euskal Gehiengo Sindikala elkarlanean aritzeko beharra azpimarratu du sindikatuak. Gaurko kongresu horretan Mitxel Lakuntza idazkari nagusiak goraipatu egin du sindikatuak pandemian zehar egindako lana eta baita ere bere hitzetan jasangarria ez den kapitalismoaren aurrean alternatiba izan behar duela sindikatua esan du. Egin beharreko aldaketak edo ez dira egin edo partzialki egin dira. Eta argi dagoena da ez dagoela eraldaketarako agendarik. Ela ez da geldirik geratuko, ez gara isilik geratuko. Elak eraldaketa defendatzen du. Eraldaketa soziala, eraldaketa sozialista, feminista, ekologista eta demokratikoaren alde. Eta Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak Nobaltia enpresa zigortu du, greba eskubidea urratzeagatik. Isuna jarri dio, greban dauden beharginak aldi baterako laneko enpresetako langileekin ordezkatzeagatik. Nobaltia botika banaketan jarduten duen kooperatiba bat da, eta farmaziak dira haren bazkideak. 2 urte pasa darama greban Zamudioko biltegiko lantaldearen erdiak. Eta bestalde, sortuk Pablo González gogoraratu du, Euskaldunan izandako karga polizialen ondorioz hildako langilea. Euskal langilearen historian zehar asko izan dira langileak aurrera eraman duten borroka eredugarriak. Euskalduna horren adierazle argia da. Orain dela 37 urte, gaur bezalako egun batean Pablo González Euskaldunaren borroka poliziak hil zuten. Gaur egun Tubacex eta ITPko grebalarien aurka oldartu direnekin ez dira hain desberdinak. Hala ere, ez dute lortu Euskal langileriak hilkirtzea. Ez zuten lortu eta ez dute sekulan lortuko. 37 urte geroago, 80. hamarkadan errekonbertsioa bultzatu zuten kapitalaren logika berdinpean gaude gaurko langileo. Haien klase interesak gure bizitzaren gainetik jarraitzen dute jartzen. Prekarietatera, miseriara eta kasu askotan heriotzeraino bultzatuz. Eta horregaitik, Euskaldunako langileek ezarri zuten bidea jarraitzeko unea dela uste dugu.
Euskal Herri sozialista eta feminista lortu arte langileon borroka darrai. Gora langileon borroka! Eta azaroaren 25-aren atarian indarkeria matxistaren gaineko azterlana aurkeztu berri du Beatriz Artolazabal, Eusko Jaurlaritzako berdintasun sailburuak. Ondorioa argia da, indarkeria matxistaren gaineko kezka handitzen doa urterik urtera. 10-tik 8 uste du indarkeria matxistaren aurkako borroka lehentasunezkoa dela. Gizarte hau gero eta sentsibilizatuago dago emakumeen kontra indarkeriaren kontra. Gizarteak gero eta konpromiso handiagoa dauka emakume eta gizonen berdintasunarekin. Eta hori berrestera dator prospekzio soziologikoen gabineteak egin duen azken ikerketa. Ikerketa honek Euskadiko biztanleen iritziak jaso ditu emakumeen kontrako indarkeriaren inguruan. Honen arabera, biztanleriaren gehiengo zabal batek uste du lehentasun bat dela emakumeen kontrako indarkeria desagerrarazteko lan egitea. 84% uste du lehentasuna dela eta 14% uste du aldiz beste lehentasun batzuk daudela. Entzunez gero ikusiko duzu. Horixe da Emakundek eta Eusko Jaurlaritzako berdintasun sailak luzatzen duen erronka. Emakumearen aurkako indarkeria ezabatzeko nazioarteko egunaren atarian, adineko emakumeek jasaten duten indarkeria azaleratu nahi dute. Izaskun Landaida da Emakundeko zuzendaria eta pantailaren beste aldean dugu. Eguerdion, ongi etorri. Eguerdion. Esan bezala, aurten kanpainak fokua jartzen du adinekoen emakumeen aurkako ikusezina den indarkeria horretan, ezta? Bai, eskutuan dagoen indarkeria mota bat alako ikusezina eta indarkeria honek berezitasun batzuk dituelako. Kontuan izan behar da, adineko emakume hauek autonomia ekonomikorik ez dutela kasu gehienetan, bizi ziren garaian baimena eskatu behar zitela euren senarrei lan egiteko, atzerrira bidaiatzeko edo kontu korronte bat zabaltzeko, genero indarkeria euren garaian gizarteak ez zuen onartzen, arazo pribatu bat bezala kudeatzen zen, eta emakume hauek ia gehienak inguruko pertsonak zaintzera dedikatu dute euren bizitza. Egia da, adineko emakumeak askotarikoak direla eta guztiak profil berekoak ez direla, baina adinarekin lotutako zaurgarritasun bereziaz hitz egin dezakegula uste dugu. Eta azkenengo urteetan gai honetan jarri dugu fokoa eta kanpainaz gain jabetuz formakuntza programan ikastaro berezi bat ere sortu dugu adineko emakumekin interbentzioa egiteko eta profesionali gomendioak emanez eta ikerketa bat ere ezagutzara eman dugu emakumeekin interbentzioa edo lan egiteko estrategia klabe batzuk kontuan izateko. Ez beti euren alduntzea eta erreparazioa erdigunean jarriz. Beraz, azaleratu nahi izan duzue, izilean, normalean ikusezina den indarkeria mota hori, eta horretarako kanpainan hainbat biktimen lekukotzak, testigantzak jaso dituzue, horiek ardatz ditu kanpainak, abian da kanpaina, egun batzutatik ona. Zenolako erantzunak jaso dituzue, herritarrak indarkeria mota honetaz jabetzen dira? Esan nahiko zen duten elkartetako kideekin prozesu bat egin genuela eta horren ondoren testigantza horiek jaso genituela eta danak bildu genituen bideo bat. Esperimentu sozialantzeko bat egin genuen, herritarrek testigantza horiek entzun ondoren hobeto antzematen dute indarkeria hori da dakiguna, horrezegatik erabaki genuen testigantza horiek erabiltzea, eraginkorra delako eta kasu hauetan, non indarkeria ikusezina den, horrelako estrategiak izugarrizko balioa dutelako, beraz aurrerantzean ere testigantza hauek zabaltzen jarraituko dugu, ikusi dugulako eragina dutela indarkeria eskutuna ikustarazteko. Eta eraginkortasun honek eta emakume nagusien
ikusezintasunak gaituzte berriz ere kanpaina honetan emakume nagusien egoera ikustaraztera, ez da? Bai, azken finean, sentsibilizazio kanpaina bat dela, esan daiteke. Zenolako garrantzia du sentsibilizazioak indarkeria mota honen, baina mota guztien prebentziorako? Argi dugu prebentzioa dela dugun tresna garrantzitsuenetako bat, eta hor sentsibilizazio da estrategikoa, horregatik da ingarrantzitsua kanpaina hau eta horrelakoak, indarkeria prebenitzea gure ardura da, eta sentsibilizazioa ezinbestekoa da, dugun balio aldaketa lortzeko, eta hor daude hainbat sentsibilizaziorako programak oso garrantzitsuak direnak, nahiko, beldur barik, gazteen artean indarkeria sexista prebenitzeko, edo gizonduz bera, oraingo honetan eta kanpaina honetan adineko emakumeak jarri dugu erdigunean, eta gizarteari galdetzen diogu, zuk ikusten duzu indarkeria eskutuena honen inguruan hausnarketa sakona egiteko eta indarkeria mota honen aurrean adi egoteko eta inplikatzeko. Uste dugu bakarrik adi dagoen gizarte batek atzeman dezakela indarkeria eskutuena. Dena den, bihar, azaroaren 25, emakume guztien aurkako indarkeriaren kontrako eguna, eta segurtasun sailak berriki eman dituen datuak kezkagarriak dira. Zenolako irakurketa egiten duzue? Azaroaren 25 esaten duzun bezala emakumeen kontrako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko eguna da. Kontuan izan behar dugu egiturezko arazo larri baten aurrean gaudela, dimentsio anitzekoa eta globala, eta erroan berdintasun eza dagoela, eta hori da aldatu behar duguna eta aldatu gure duguna. Epe laburreko neurriez gain, epe luzekoak ere hartu behar dira errora doazenak, berdintasun eza konpontzen doazenak, azken finean balio aldaketaz berba egiten ari gara, eta hau tamalez ezin da gaubetik egunera lortu horrezegatik, guztion lana ezinbestekoa da, datuek adierazten dute lanean jarraitu behar dugula, denon implikazioa ezinbestekoa dela bakoitza gure erabaki eremutik, eta era koordinatuan lanean jarraitu behar dugula, hor dago bigarren akordioa, eta horren baitan instituzio guztien konpromisoa, eta erdigunean beti jarrita emakumen alduntzea eta emakumen erreparazioa, eta jarraitu behar lanean jarraitu behar dugula adierazten dute noski datu horiek. Beraz, bide luzea oraindik mota honetako egunak aldarrikatu behar ez izateko. Hori da, oraindik badakigu bide luzea dagoela, emakumeen kontrako indarkeriaz berba egiten dugunean erroan berdintasun eza dago, eta hori aldatzeko balio aldaketa bat behar da, eta horretarako guztiaren intajarra ezinbestekoa da, bakoitza gure erabaki eremutik, eta honetan gabiltza urran zehar, behar den gizartea lortzeko berdintasunean oinarrituta eta indarkeriarik gabe. Mezu horrekin geldituko gara, Izaskun Landai da Emakundeko zuzendaria, mila esker gurean izateagatik. Eskerrik asko zuri. Eta jarraian ikusiko dugu Emakundek azaroaren 25 honetarako sortu duen kanpaina. Etxera iristen zen eta beti zegoen zerbait gaizki. Gaixotzen zaitu. Magilatuta ateratzen nintzen eta etxera bidaltzen ninduen. 40 urtez eutsi nion, familiagatik, orain bizitzeko garaia da. Eta zuk, ikusten duzu? Emakunde, Eusko Jaurlaritza, berdintasuna, justizia eta gizarte politikak. Eta kultura alorrean, Arrate Fernandez zuzendariak bere lehen film luzea estrenatuko du Aurki, gure hotz dokumentala. Hain zuzen azken 40 urteetan emakumearen lan esparrua izan denaren islada izan nahi duena. Berarekin egingo dugu bat zuzenean. Arrate, eguardion. Kaixo, eguardion. Esan bezala, gure hotz dokumentala, zure lehen lan luzea, Aurki, argia ikusiko duena gainera, zer aurkituko dugu bertan?
Zuko oso ondo azaldu duzun, azken 40 urte hauetako lan merkatuaren emakumeen radiografia bat. Eta horretarako, azken 2 mende hauen arteko zubi horretan 40 urte ditugu aztergai, eta gero horiek izango dira gaur egungo eraginak eta etorkizunari ere begiratzeko gakoak. Belaunaldi desberdinetako emakumeak bildu dituzu horretarako, elkarrizketatu dituzu dokumentala hau sortzeko. Nolako izan da prozesua, emakume hauen hautaketa prozesua, gero elkarrizketak egiterako orduan ere zailtasunak izango zenituen, ez, pandemia tarteko? Begira, hasieratik ideia sortu zitzean egiteko dokumental hau eta zuk esan duzun bezala beste irizpide izan nuen hautaketa hau egiteko. Izan zen, titularra asko jasotzen genituen egunkaritatik, telebistatik eta horrela hainbat titularra emakumeen adibidez diskriminazioa kontratuetan kirolean adibidez, industrian izan ziteken deslokalizazioa, adibidez baita ere lehenengo sektoreko emakume nekazaria garbitzaileak eta guztiak batzutan lan kontratu gabeko trabaltza desegokiak eta titular pila bat edo The Guardianen edo Berrian edo edozein lekutan hizkuntzetan irakurrita jasotzen genuen. Eta ordunik ikusita 2019an egoera honen inguruan hausnarketa batean sartu behar ginela, autu zitzaigun egitea hautaketa bat irizpide bezala emakumeak Euskal Herrikoak, gaur egun aizkolariak, senatariak, dantzariak, abokatuak, eragusitako emakumeak ditugu lan munduan eta hori izango litzateke impulso positibo bat. Baina gero, aztertzen badugu Europear Komunitatearekin eta lan berdineko lanpostuekin dauden arauak eskubideak eta ez daukate inongo antzekotasunik eta orduan, azterketa sakon bat egitea, azkeneko esan dugun garai honi eginda, lagin moduan, marko teoriko eta empiriko hori hartu genuen, eta gero, sondeo bat izan zen egitea gizarte mailan. Euskal Herriko biztanlegoak pertsonaia hautatuko lukeen lan merkatuan, irizpide honetan, referentzi bezala. Zenek aportatuko lioke, gaion sakon honen inguruan, nolabaiteko argibidea edo horrela. Orduan oso zerrenda luzea atera zitzaigun eta hasieratik kontaktatu genuen emakumeak baiezkoa eman ziguten, ezezkoak ziren beste konpromesu laboralak zelako, bestela arazo teknikoak ere izan genituen eta besteak beste. Baina zorionez gure lan esparruko maila desberdinetako emakumeak hautatu ziren modu horretan. Hainbat emakume hortxe bilduta, esan bezala ardatzen lan merkatua, baina hala ere, bestelako hausnarketarik ere ahalbidetu dezake dokumentalak, ez? Azkenean esan dugun bezala, egin dugun bilaketa honetan, analisi horretan, badaukagu baita ere, nolabait datu kualitatiboak eta kuantitatiboak, eta horregatikan, hausnarketa horretan guk egin duguna da gaur egun konsekuentzi batzuk ekarri digu azkeneko hamarkada hauetan nola joan da lan merkatua eta oro har nola hamarkada bakoitzean ze eragin negatibo diren eta bere hautatutako pertsonaiak hor ikusten ari zaretenak direnak beraien esparrutikan eman digute radiografio bat azaltzeko adibidez 80ko hamarkadan zer gertatzen zen emakume asko lanean zion kontratu gabe, seguridade sozialik gabe, pentsiori gabe eta hori gaur egungo gazte batentzako transmisio moduan baliagarria zaio jabetzeko hori gaur egun ezinezkoa izango litzatekeela. Baina ze prozesu izan dan, ze mugimendu sozialak egon diren horrelako eskubideak eta arauak eta bermeak areagotzeko eta baita ere nolabait topatu ditugun eraginak edo izan dira filosofia eta ikuspegi eta desberdinetako emakumeak parte hartzen dute. Hori delako gure gizartearen aniztasunean daukaten eritzia edo testigantza. Horixe beraz, gure hotz dokumentalaren aurrera pentsoa, esan bezala egun gutxi, barru estreinatuko da, zuzen Durangoko azokan. Eskerrik asko Arrate Fernandez gurean izategatik. Mila esker zuei ere baita Hamaika Telebistako hori eta azkiguten jarri bideak eta direla eta harik eta empatiko bat eta amankomun bat izango dugu guztiok eta guk gure dokumental honetan korfundin moduko bat egin dugu gure hotxarro
gmail.comera bidalizkero bertan aukere gurekin aportatzeko lan honetan nahi badute ikuskizuna beste nunbait izan edo, eta kontaktua uzten dizuegu. Beraz, eskerrik asko eta estrenoan ikusiko gara. Horixe, bera, eskerrik asko Arrate, hurrengon arte. Bai, berdin agur, mila esker. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara, elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan Tasio Arrizabalaga, Egiari Zor Fundazioko kidea izango dugu hementxe. Orain arte. Eta egunero legez, elkarrizketari tartea irekiko diogu, eta horretarako gaurko gonbidatua da Tasio Arrizabalaga, Egiari Zor Fundazioko kidea, eguerdion, ongi etorria. Kaixo, eguerdion, eskerrik asko gonbidatzeatik. Memoriaz hitz egin beharko dugu gaurkoan, izan ere duela gutxi, aurreko larun batean, azaroaren 20an, izan ere izan zen Santi Brugar eta Josu Muguruzaren heriotzen urteurrena, eta beraien urteurren hura gogorarazi zenuten, baina baita ere azpimarratuz ez direla biktima bakarrik izan. Bai, urteroko lez Bilbon, Ametzolan eta Errekalden, Josu Muguruza eta Santi Brugarren heriotzen urteurrenak gogoratu genitun, ez? Mahai gainean jarriaz horixe, ez? Ez zirela bakarrak izan hori izan zen, gure mezu nagusia, ez? Izan ere sarritan estatuaren violentzia jasan duten biktimen errealitatea, ez oso ez ezaguna da. Urte luzetan ukatu dituztelako biktima berak, urte luzetan ere estatuak baliatu ditun violentzia asko ezkutuan mantendu dialako, ezta? Eta, pixka bat hori da mahai gaineratu nahi izan genuna, ez? Ez zirela bakarrak izan, gal bakarrik etzala estatu terrorismoa izan, estatu terrorismoa askoz gehiago izan dela, ez? Eta, biktima horiek denak dagokien eskubideak aitortzea, bermatzea eta erreparatzea beharrezkoa dela. Eta larun bat horretan bertan, azaroaren 20an horretan bertan, oraindik ere Franco diktadorea omendu ikusi dugu hainbat Espainiar estatuko hainbat lekuetan, oraindik ere. Hori da, oraindik ere, ez, diozun bezala, oraindik ere, 40 urte luzeren ostean, oraindik ere tamalez, ez, bizi behar dugun errealitatea, ezta? Horrek guretzat, hitz egiten du, estatu honen kalitate demokratikoaren inguruan asko esaten du, ezta? Nola da, paradoxikoa da, ez? Oraindik ere, estatuaren violentzia jasan duten biktima asko eta asko, ez, aitortu gabe egotea, eta horrelako erregimen fascista baten exaltazio ariketak, ez, guztiz posible izatea eta guztiz zigor gabe egotea, ezta?
Estatuko biktimei dagokionean, aurreko astean entzun genuen Iñaki Iriarte, UPN-eko alderdikidea eta Navarra Sumako parlamentariaren hitzak, nolabaiteko autokritika eginez, esaten estatuaren eta poliziendarkerianen biktimekiko izan duten jarrera agian ez zela egokiena izan. Nola hartu dituzu hitzak? Bueno, hartu ditugu, positiboki noski, baina pixka bat bai Mikel Zabaltzaren eta bai Naparraren esenitartekoek esan moduan, ez? Baita ere, distantziatik, ez da? Izan ere gerora ikusi genuen baita ere Radio Euskadin UPN-eko lehendakaria kasu honetan, ez da? Iñaki Iriarteren hitz horiek bere egiten ote zituen galdetu ziotenean izan zuen erreakzioa, ez? Ukatuaz edo behintzat pasatzen utziaz, ez? Orduan, horrelako ariketak uste dugu oso garrantzitsuak diala, izan ere oraindik estatuak eta estatuaren nolabaitean instituzioen ardura izan duten alderdietako ordezkariek, ez? Asko dute esateko eta asko dute egiteko. Instituzio horietatik, eskubideak urratu dialako momentu batzutan, modu batera edo bestera, ez? Eta, beharrezkoa dalako horrelako ariketak egitea, eta nork dagozkion erantzunkizunak bere gaina hartzea. Baina uste dugu ariketa horiek, ariketa zintzoak izan behar diala, eta ez, ez dakit, ondo gelditzeko, ez? Egiten dian horrelako komentarioak. Mikel Zabaltza aipatzen zuen, besteak beste Iñaki Iriartek eta Zabaltzaren kasuaren dagokionean, hain zuzen 36 urte igaro dira, ez da Guardia Zibilak Intxaurrondon hil zuenetik, aipatzekoa epaitegietara iritzi den arren, oraindik ere kasua ez dela epaitu, ez? Kasua ez da epaitu, eta Mikel Zabaltza oraindik ere aitortu gabeko biktima bat izaten jarraitzen du. Eta Mikel Zabaltzari gertatu zitzaionaren inguruko bersio ofiziala, oraindik bere horretan mantentzen da, ez? Diozen bezala, 36 urte pasatu diraia da, ostiral honetan eta larunbat honetan Mikel Zabaltza herri ekimenaren iniziatiba saltzan gogoan izango da, Mikel Zabaltza, hemendik bertaratzeko deia luzatu nahiko nieke ikusentzule guztiei, ez, antolatutako ekitaldietara, eta hori da oraindik ere egoera, ez? Mikel Zabaltzaren senitartekoek adibidez, Eusko Jaurlaritzako estatuaren biktimak aitortzeko legearen baitan, aitortza eskaera aurkeztuta daukate. Eta Mikel Zabaltzarekin batera atxilotu eta torturatu zituzten personak, pasadan ekainean, Eusko Jaurlaritzak egin zuen aitortza ekitaldi horretan, aitortu zituzten. Hortaz, bada momentua ere, iristeko puntu horretara eta behingoz ofizialki aitortzeko zer dan Mikel Zabaltzari gertatu zitzaiona, nor izan zan horren erantzulea, eta Mikel Zabaltzaren senitartekoi badagokien erreparazioa ere eskaintzeko unea iritsi da. Eta bien bitartean, Madrilen ikusi dugu berriki baita ere, torturengatik zigortutako polizia bat, hain zuzen Hector Moreno García komisarioa saritu berri dutela. Bai, hori da tamalez, orain hilabete Egiari Zor Fundaziotik Donostian prentsa horreko bat eskaini genuen, pixka bat hori salatuaz, ez? Nahikoa dala, ez dala posible horrelako gauzak behin eta berriz gertatzea, ez? Tamalgarria da ikustea nola batzutan, orain, gure irakurketa hauxe izan zen, iritsi da momentu bat, edo azken aste hilabete hauetan, Euskal Herriko bizikidetzaren eraikuntzaren momentu horretan pauso sendoak eman dira, ez da, aieteko 10. urte hurrenaren testu inguruan gertatu dian guztiekin, ez da. Eta badago horrelako tendentzia bat, sektore konservadore batzuen partetik, ezer aldatzea nahi ez duten sektore batzuen partetik, hor badago horrelako lobby bat, nahi duena denak bere horretan jarraitu dezala eta bakearen eraikuntzan aurrera urratsak ez ditzagula eman, horrelako gertakariak dauden bakoitzean, beraien reakzioa da beti, kaka guztia nahi gainera ateratzea, ezta? Eta beti erasotzen gaituzte estatuaren biktimak. Beti nolabaitean beraien reakzionatzeko modua da, estatuaren violentzia jasan duten persona horien inguruko rebiktimazio ariketak publikoak egitea, ez? Eta horrelako testu inguru batean, Guardia Zibil torturatzaile izateagatik kondenatua izan zen Guardia Zibil bati dauzkan ohore horiek ez mantentzeak,
esaten genuen orain hilabete, estatuaren biktimak humilatu egiten ditu, estatuaren biktimak berbiktimizatu egiten ditu, eta ez da posible horrelako ariketak gertatzea, eta ez da posible herri honetako instituzioak eta instituzio horiek sostengatzen dituzten alderdi politikoek horrelako erasoen aurren ezer ez esatea. Inork etzun ezer esan, inorretzan atera esanaz, aizue, hemen ez da posible, ez? Eskubide urraketak jasan dituzten persona batzuei horrelako apologia, ez? Kolpatu zituen violentzia horren apologia ariketa publikoak egiteko, ez? Eta inork ez du ezer esaten. Hortaz, orain hilabete ahotsa altxa genuen, ez? Eta esan genuen, nahikoa da, eta gaur ere berdina diot, ez? Ez da posible 21. mendean torturatzaileak izateagatik kondenatutako guardia zibilei dituzten ohoreak mantentzen jarraitzea. Bere burua demokratikotzat duen estatu batean ez da sostengarria horrelako zerbait gertatzea. Bai, izan ere, komentatu berri duguna, ez da kasu bakana, beste hainbat kasu ere badago, besteak beste Enrique Rodríguez Galindo, Billy el Niño, eta bar luze bat, ez, esan duzun bezala. Billy el Niño adibidez, orain, ez goratzen orain urte bete edo hiltzan, eta bere ohore guztiak mantenduta hiltzan, ez? Eta horrela beste hainbat eta beste hainbat, Bai. Baita ere, estatuko biktimen inguruan hitz egiten ari garen honetan, aipatzekoa da Gasteizen egin zuten memoriala, ez? Estatuen aparatuek egindako indarkeriaren hainbat biktima alboan utziz salatu duzuen bezala, baina bitartean, adibidez Melinton Manzanas bezalako Gestaporen kolaboratzaile bat tokia duena, ez? Hainbat salaketa egin dituzue honen gainean, baina ez dakit zerbait gehiago esperote duzuen, erantzunik, aldaketarik? Guk Egiarizor Fundazio bezala, Gasteizko terrorismoaren biktimen memorialaren zabaleraren aurrean edo, ez? Gu memoria osoa sarearen parte geha, ez? Eta, pixka bat, memoria osoa sare hori izan zen, nolabaitean zabaldu zutenean, eta oraindik gaur egunez, pixka bat, erantzuna edo eman nahi izan zuen dinamika, ez? Memoria osoa sarean Euskal Herri osoko 15 eragile memorialista ezberdinek parte hartzen dugu, sektore ezberdinetan parte hartzen dugun, ez? Eta egun horretan gure reakzioa sendoa izan zen, mahai gainean jarri nahi izan genulako, hau ez da bakarrik errelatoaren kontu bat, hau ez da bakarrik, ez? Gertatutakoaren inguruko ikuskera bat ematen duen espazio bat. Hau da espazio bat, zabaltzen ari den espazio hau da espazio bat, zeinak biktima batzuk gogoan izan nahi ditun, beste batzuen existentzia bera obbiatuaz, beste batzuk albo batera utziaz, ez? Eta hau ez da errelatoaren kontu bat. Guk guztiz konforme gaude esaten dugunean, ez? Errelatoak nolabaitean bakoitzak gertatutakoaren inguruko diskursoa gure perspektibatik edo gure ikuskeratik eraiki beharko dugula, ezta? Baina biktimak edo hainbat eta hainbat gertakari albo batera utzi gabe, ez? Horregatik egun horretan guk mahai gainean jarri genuen eta salatu genuen izan zen. Kontuz, hau bizikidetzaren kontrako eraso larri bat da. Horrelako memorial bat martxan jartzea eta sostengatzea bizikidetzaren kontrako eraso larri bat da. Eta horregatikan interpelatu genituen memorial horretan, memorial horren patronatuan parte hartzen duten Euskal Herriko instituzioak eta ordezkariak, Gasteizko udala, Eusko Jaurlaritza, esateko, bertan parte hartzen jarraitzen baldin badezue eta horrelako diskriminazio ariketetan parte hartzen jarraitzen baldin badezue, ari zeate, estatuaren biktimak jasatzen dugun diskriminazio hori, jasatzen duten diskriminazio hortan, oraindik ere indar gehiago egiten, ezta? Eta hori benetan larria da. Hortaz, zer egin daiteke gehiago? Hori jarraitu interpelatzen gure ordezkari instituzionalak esateko jokatu zazue arduraz mesedez. Hemen gertatzen ari dana, bizikidetzaren kontrako eraso larri bat baita. Eta hildo horretatik zein izango litzateke oztopo nagusia bizikidetzaren bide horretan justizia, erreparazioa eta egia, ez, bermatzeko Euskal instituzioetatik ere, lehen komentatu duzu lobby bat dagoela, oztopok jartzen dituena, Euskal instituzioetara ere heltzen da lobby hori? Bai. Lobby horrek badauzka nolabaitean jokatzeko eremu ezberdinak, ez? Egin behar dana une honetan, eta gu Egiarizorretik hortan guztiz sinetsita daude, eta hori da gure lanaren muina, ez? Da,
estatuaren biktima guztiei eta biktimazio guztiei aitortza ofiziala eman. Zergatik, horrela soilik lortuko dugulako aitortza ofiziala emanaz biktima horiei, nolabaitean merezi duten ikusgarritasun hori bermatzea eta inork ezin ukatzea zer dan gertatu dana. Esan nahi dut, memoriala hitz egiten genunean, horregatik esaten nizun, memorialaren arazo larriena ez da irakurketa partzial bat egiten dula, baizik biktima sektore oso zabal bat ukatu egiten dula. Eta hori da ezin dena gertatu. Horregatik orain eman beharreko pausoak dira biktima horiek ofizialki aitortza. Horretarako badauzkagu legeak martxan Eusko Jaurlaritzan, Nafarroako gobernuan ere datorren urtean martxan jarriko da, eta hortan pausoak ematen jarraitzea eta biktimak aitortzen jarraitzea da bermerik onena. Azken urteetan, edo azken urtean, hobeto esan da, aurrera pausoak ikusi dituzue, Eusko Jaurlaritzaren aldetik edo Euskal Instituzioen aldetik aitortza horretan, izan ere gogoratu azaroaren 10ean ospatu zela memoriaren eguna, bertan ere tokia izan zutenez, poliziaren indarkeriaren biktimek, lehena ere aipatu duzu, aitortza ofiziala egin dutela estatuko biktimei hain zuzen 66tik 78ra bitartean. Aurrera pausuak bezala ikusten dituzue? Noski, guk egiariz horretik sarri defendatu dugu. Azken 10 urteetan, estatuaren biktimak nolabaitean maparen parte geha, leheno existitu ere etzian egiten estatuaren violentzia jasan duten biktimak, ez? Baina zein da oraindik ere realitatea? Oraindik ere, ez, diskriminazio egoera evidente bat egon badagola. Mai gainean, estatuaren biktimak oraindik ez daude aitortuta, oraindik ez dira ezagutzen, oraindik ekitaldi publikoak egiten dianean, azaroaren 10ekoa bezalako ekitaldiak, ez? Oraindik nolabaitean estatuaren biktimen presentzia testimoniala izaten bakarrik jarraitzen du, ez? Badirudi badaudela biktima batzuk, zeinak dian, ez, foko guztia daukatenak, entzute guztia daukatenak, ez, eta gero, beste batzuk ere badaude, ez? Oraindik ere jarraitzen dugu horrelako, bigarren mailako tratamendu bat edo jasotzen, ez? Eta hori da, oraindik ere, ez, aldatu behar dana, eta hori da oraindik ere, ez, eraiki behar dana. Guk mahai gainean jartzen duguna da beti, eskubide urraketa berdinak jasan dituzten persona guztiek, tratamendu berdina izan behar dute, parekoa. Eta bide horretan, adibidez ikusentzunezkoek indarra hartzen ari dira, ez? Memoriaren eraikuntza horretan, adibidez, estreinatu berri den bolante baten historia, Nafarraren desagerpenaren gainean, nola baloratzen duzue horrelako ekimenak egotea? Geroz eta evidenteagoa da, ez? Gaur egun horrelako ikusentzunezko ekimenen bidez, nola baitean egiten ditugula memoriariketak, ez? Eta, jartzen ditugula baita ere, pixka bat eraikitzen ditugula espazioak komunikatzeko, ez? Gertatu da horren inguruan hitz egiteko, ez? Eta, herramienta oso efektibo bat dira. Guk oso begionez ikusten dugu, horrelako ikusentzunezkoak martxan jartzea, baino, berriro bueltatuko naiz, lehen esan dakora, oraindik ere ez, badaude nola baitean, nola esango nuke, errelato ofizial baten inguruan, ez, edo testigantza ofizial baten inguruan jarduten duten ikusentzunezko ekimen batzuk badauzkate izugarrizko produkzioak, izugarrizko finantziazioak, ez, eta badaude beste batzuk, zeinak, pixkanaka, ez, edo produkzio txikiagoetatik lan eginda, edo kalitateak berdinak dira, ez, baina nola baitean bakoitzari ematen zaizkion medioetan oraindik ere ikusten da, ez, nola dauden diskurso ofizial batzuk, zeinak promozionatzen dian, ez? Eta nola dauden beste batzuk, zeinak pixkanaka, bere tokia irabazi behar duten, ez? Donostiako zinemaldian estrainatu zen bolante baten historia, Maixabelen pelikularekin batera, ezta? Maixabelen pelikula, sekzio ofizialean estrainatu zen, Nafarroako presidentea bertan izan zen, eta pompa guztia izan zuen, ezta? Eta bolante baten historia, zinema batean, aldi berean gainera, ez? Orduan, hor ikusten da oraindik ere nola dauden, trataera ezberdinak, ez? Errealitate bakoitzarekiko, ez? Eta, pixkanaka aurrera egitean datza kontuak eta baliabide parekoak eskaintzea, ez? Baina guk oso begionez ikusten ditugu, horrelako produkzioak noski, eta jende guztia gonbidatuko nuke bolante baten historia ikustera joateko, izan ere oraintzen zinemetan dago. Errelato ofizial horrekin hausteko bidea zabaldu da gizartean, esango zenuke? Errelato ofizialak geroz eta arrakala gehiago dauzkala esango nuke.
Eta hori da, pixkanaka egiten dan lan honengatik, ez? Pixkanaka egiten dian dokumentalengatik, egiten dian pelikulengatik, aitortzen dijoazen biktimengatik, egiten dian estatuaren biktimen aitortzarako ekitaldi publikoengatik. Ez dakit, zenbaitetaren biktimek hartzen dituzten posizio publikoengatik, esanaz, ez? Hemen ere badaude bestelako biktimazio batzuk zeinak behar duten bere espazioa, eta hortaz, apurka, esango nuke, relato ofizial horrek geroz eta arrakala gehiago badauzkala. Eta pixkanaka ari dala deseraikitzen. Baina oraindik ere, ez, kontraofensibak, ez, lehen aipatzen genuen lobby horren kontraofensibak oso bortitzak dira. Frankismoaren gainean ere galdetuko dizugu gaurkoan, izan ere azken egunotan nolabaiteko arrakala sortuko zela pentsatzen zen, ez da, memoria demokratikoaren legean aldaketak aurreikusi zituztelako, PSOEk eta Unidas Podemosek, baina azkenean badirudi bere horretan geldituko dela, memoriaren amnistia legea, ez dela ikutuko, eta beraz frankismoko biktimek ez dutela izango tokirik, ez, epaitzeko. Bai, bat amalgarria da, ez? Azkenean, nolabaitean, borondate honez maigainan jartzen dian zenbait gauzak, ez? Gero ikusten dalako, ez, praktikan eman beharreko pausoekin ez datozela bat, ez? Nien ez legelaria, eta ez dut esango ze legedian moldatu berrekoak, edo ze artikulu, edo nola egin beharko litzateken rekorrido juridikoa, ez? Frankismoaren krimenak epaitu eta dagokion tokian jartzeko, ez da? Baina hori egin beharreko ariketa bat da. Modu batera edo bestera. Hori herri ekimenetatik eta eragile sozialetatik azken urte luzeetan behin eta berriro egin dan ariketa bat da. Eta beharrezkoa da, nolabaitean, lan hori ere ofizializatzea eta gobernuak ere bere gain hartzea. Hori, ez naiz ni esango duna nola egin behar dan legez, baina hau ezin da borondate onaren horrelako erakusketa publiko batean gelditu. Pauso konkretuak eta errealak ematea beharrezkoa da. Eta Espainiako gobernuari dagoki hori egitea. Eta bien bitartean, biktimak erorien aranetik desobiratzeko lan horiek obra lizentzia bertan bera utzi du epaile batek, hain zuzen Reconciliación y Verdad Histórica elkarteak aurkeztutako helegite baten ondoren, galdera da, ez? Non gelditzen dira orduan biktimen eskubideak? Leno aipatu duguna, ez? Estatuaren violentzia jasan duten biktimak diskriminatuta jarraitzen dute, frankismoaren violentzia jasan zutenek eta oraindik ere obiratuta jarraitzen dutenek, zer esanik ez? Hor daude, lehen aipatzen genuen lobby horren kontraofensiba horren adierazle honenak, ez? Oraindik ere badagoz nor zeinari badirudien molestatzen diola, ez? Familia batek bere senitartekoen gorpuzkinak berreskuratu nahi izatea, ez? Ze logikari erantzuten dio horrek, ez? Ez dauka inolako zentzurik, baino bada nola baitean, aipatzen genuen horren adierazle, ez? Errelato ofizial bat desmontatzen ari danaren seinale eta beraiek kostala kosta nahi dute hori oztopatu, ez? Hortaz, nik uste horrekin ere pixkanaka jungo gala gauzak aurrera pausoak ematen, baina oraindik ere horrelako erasoak bortitzak dira. Lanean, jarraitu barko da. Ez dago ez da erremediorik. Tarsio Agirrezabalaga, eskerrik asko, Egiari Zor Fundazioko kide bezala, honen hemen, Hamaika Telebistan izateagatik gaurkoan. Mila esker zuei, gonbidapenagatik eta nahi zuen arte. Horrengo arte. Eta solasaldiari tartea irekiko diogu, momentu batean, tarte bat, eta bertan gara Alaitz Argandoña eta Fermi Rubiraltarekin, orain arte. Kaixo, Eneritz Furiak naiz, eta kantu honen izena sinkropredazioa da. Sinkropredazioa emadan diskoko kantuetako bat da, eta izen aldrebes horrek esan nahi duena, eta kantuak berak adierazi nahi duena da nolabait, batzutan batu egin behar garela, ez, egoera batzuei aurre egiteko. Eta erabiltzen du kantuak arrainen irudia, hori adierazteko, eta nolabait izango litzateke esatea bezala arrai bakarti batek jai daukala marrazoaren aurrean, baina arrai txiki askok elkarrekin batuta eta elkarrekin arituta badutela aukera ari aurre egiteko. Eta horixe da kantuaren zera, hortaz ea gustuko duzuen eta gozatu bizi musika saioarekin.
Eta egunero lege solasaldiari ekingo diogu jarraian, eta horretarako gaurko solaskideak dira Laitz Argandoña, eguerdion. Eguerdion, Leire. Eta Fermín Rubiralta, eguerdion. Eguerdion, ere. Baldintzarik gabeko oinarrizko errentari buruz hitz egiten hasiko gara, lehenik eta behin. Horrela esan da, suposatzen dute jakinaren gainean, egongo zaretela, zer ote den, hala ere, entzungo dugu lehenik eta behin Angel Elias, ekimeneko kidea azalpenak ematen. Horako iniziatiba edo ekimena egin horretik, inoiz ez dakizu zen izango den erantzuna, baina benetan nik alde ikuspuntu nabaria ikusten dut inguruko sozial gaietan konpromiso eta mugitzen diren erakunen aldetik, eta hiritarren aldetik ere 50.000 inguruko triptikoa banatu ditugu, eta aukera duzunean jendearengana hurbiltzeko eta konpartitzeko benetan normalean sinatzen dute, ikusten dutelako guztiontzat onuragarria ekimena dela, ez? Sinadura bilketa egiten ari dira, urtarrilaren 7 arteko epea jarri dute 10.000 jasotzeko, eta dagoeneko 7.500 bildu dituzte, 2 hilabeteko epe horretan, beraz badirudi jendartearen erantzuna positiboa izaten ari dela. Lehenik eta behin, zuei zer iruditzen zaizue baldintzarik gabeko oinarrizko errentaren ekimen hau? Ondo, niri, dinote, proiektua bera, oso onoragarria dela uste dut, ikusi ditut alde zarretatik sinadura bilketa eta ondo doa. Gainean nik uste dut horrekin lortzen dutena, nik bai utopikoa ikusten dudala onartzea, baina behintzat horretaz hitz egitea, eta hori nik uste dut eztabaida pistea edo bai komeni zaigula, eta orduan gai hau mai gainean ipintzea eta horretaz hitz egitea nire ustez bai garrantzitsua dela. Naiz eta igual ez izan oso baikorra eta pentsatzen dudala ez dutela onartuko. Baina erronka handiak ditugu geroari begira. Eta nik uste dut esango litzateke, agian jakina beste neurriekin batera, beste mundu bat, beste bizitzeko forma batzuk, pausoak emoteko lehenengo urratsa izango litzateke. Azken finean, ez gara etorri zera mundu honetara lan egitera. Baizik eta nik uste dut, giza harremanak hori kudeatzera, sakontzea, zoriontsuak izatera, eta lana ez da izan behar hori derrigorrezko lana ez da izan behar zergatik gure gizaki moduan lehenengo helburua ez da, bizitza honetan diot. Baina nik uste dut hori, suposatuko lukela hainbat eredu aldaketa, lan baldintzen kontua dela eta, zergen kontua dela eta suposatuko luke bai askatasun bat, zuk esaten duzuna, lan egiteko baina gustatzen zaizun lan batean eta lan baldintz honean, ze azken finean ditugun lanak dira batez ere gure beharrak betetzeko, eta baldin badeko zu soldata bat hori babestu alduena edo horrekin kubritu alduzula, nik uste dut beste motatako lanak sortuko ziren, ez dakit igual batzuk borondatez egiten dugun lan, auzo elkarteak, elkarteo guztiak, edo kultura arloan, ze badakizu farandulera izan da, ez duzu horretaz dinot bizi izango, beste motatako lan bat behar izango duzu jateko eta etxe bizitza bai ordaintzeko, nik uste dut suposatuko luke gizarte eredu aldaketa eta hori oso positiboa da. Alde negatiboa ikusten dudala badauz beti hor enpresek eta instituzioek baita kontra jarriko direla beraien onurak jarraitzeko handitzen eta handitzen. Bai, izan ere, lan esparrua guztiz irauli beharko litzateke ez, errentaren ekimeneko kideek ezaten duten bezala, oinarrizko errenta hau izan daiteke lana banatzeko modu bat, ez? Bestera batera, oraintxe bertan 8 ordu egiten dugun lan bataz beste egunean, baina hainbat eta hainbat pertsona dago oraindik ere langabezian, ezta? Beraz, hori nolabait orekatzeko modua izango litzateke oinarrizko errenta ura izatea. Angel Eliasek esan duen moduan ondasunak banatzeko bide bat izango litzateke, ze gaur egun baliabide teknikoak baditugu nahiko gainera banatu ahal izateko lana eta ondasuna funtsezko gauzak izateko aldi berean.
Ez da logikoa, batzuek lan egin behar izatea, 50 bat ordu edo 60 ordu, eta beste batzuk lanik ez izatea. Eta bide izango litzateke hori garatzeko jakina, baina nortzuk topatuko ditugu kontra, ondasun horien banaketa inoiz nahi izango ez luketenak. Hau da, sistema honi esker gutxi horiek oso ondo bizi direla, edo gutxienez, ez dakit oso ondo bizi diren, baina gutxienez ondasunen zati handienetakoak eskuratzen dutenak. Gainera nik uste du suposatuko luke bai askatasun bat, bai hori zuk nahi duzun lana topatzeko, bai nahi dituzun ikasketak egiteko, eta baita ere bi arindar sexistaren kontrako manifestazioa eta eguna denez, bai askatasuna nahi duzunarekin bizi izateko edo zuren harremanak zu zeu aukeratzeko eta ez inposatuak izateko. Askotan hitz egiten dugu eta bai pentsionistek hori aldarrikatzen dute, hainbat emakume daudela bere bikotea zaintzen edo aguantatzen, diru sarrerak ez dituztelako, eta orduan iturriak ez baldin baditugu, etxean gelditu beharra daukagula eta olako proiektu bat suposatuko luke, hori independentzia apurtxu bat eukitzea, etxetik joateko, eta bizitza proiektuak egiteko, agian jendea pentsatuko luke, igual ume bat euki aldudan, ez dakite... Osasun mentalean ere eragina izango luke, horrelako ekimen bat indarrean jarritzen da limada. Eguzkia hartzeko, poesia egiteko, sormena lantzeko, harremanak lasaien zera hartzeko, eta beraz, lehen esan dudan bezala, zoriontsuagoak izateko, azken finean, suposatzen dut hori izan beharko gizakiaren helburua lurrean, ez da? Edo da diru egiteko lan egitea eta bar, ez dakit. Ez agian galdu egin naiz beste mundu batera zera llegatuta, ez dakit. Azken finean, despareko gizartean gaur egun, kapitalismoak edo sistema neoliberal honek sortutako desparekotasun horiekin amaitzeko modu bat izango litzateke ez, oinarrizko errenta honen bitartez, lehentasunezkoak diren gauzak izateko eskura, ez? Lan egin behar izan gabe, baina gero ere lan egin dezakezu, ez? Bai, eta gainean nik uste dut jendea egingo luke. Dinot, nik uste dut idea honen kontra daudenak, batzutan ipintzen dute, jendea orduan utziko du lana, eta egongo da denbora osan, baina hori esaten dute bebai orain RGI kobratzen duteneari buruz hitz egiterakoan, eta ez da egia gainera, proposatzen duten diru kopurua, dira 200 euro uste dut, 900 euro, eta horrekin egia esan da Bilbo batean, gainera guk sortu ditugun beharrak, batzutan pentsatzen dugu janaria, etxe bizitza eramango du erdia baino gehiago, gaur energia beste erdia, ez da kopuru oso altua, jendea jarraituko du lan egiten. Aldaketa klimatikoarekin hasteko, ez da soilik aldaketa klimatikoa da, aldaketa gure bizitzaren muinarekin aldatzea benetan. Desaskundea behar dugu eta desaskundea garatzeko hori izango litzateke bide bat, beste neurri batzuekin batera, jakina, baina izango litzateke nolabait bide apropos bat. Bai, eta batzutan esaten dute, hau topikoa dela, baina orain dekogu osasun gintza, hezkuntza publikoak eta doainik direnak, eta hau izan alda beste pausu bat, ez da? Dinote, ni ez naiz oso baikorra, baina, espero dut egun batean ikustea olako proiektu bat aurrera eramaten dela. Desaskundea aipatu duzu, Fermi, Black Fridayari buruz hitz egingo du jarraian, izan ere, larun batean, uste dute izango dela, hala ere, hilabete osoan zehar redatu dira, kontsumorako proposamen horiek ez, eta atzokoan Euskal Herria kapitalari planto ekimen batekin egin zuen, hortxe ikusiko dugu. Euskal Herriak kapitalari planto plataformak erabaki dugu ekimen hau egitea, ostiral beltza eta ziberastelearen kanpainaren kontra gaude. Eta esan behar dena da, duela gutxi bukatu dela Glasgow klimaren gailurra, COP26, eta ja urtero legez aurkitzen gara komunikabide guztietan, garraioan, irratietan, nola propaganda, izugarrizko propaganda, herritarrei bultzatuz kontsumitzera
modu konpultsiboan eta intentsiboan. Eta guk gure instituzioi adierazi nahi dugu eta presioa egin beraien politikak aldatzeko, ez? Ze denbora mugatua dugu. Ze erantzukizun handia daukat, eta hortik aparte baita ere herritarrei gure kontsumitzeko moduak aldatu behar ditugula. Hortxe Euskal Herria kapitalaren plantoren kideak, argi eta garbi esandakoak, gainera ez da oso asko, hautatu duten barkatu eszenatokia, Bizkaia dorrearen atarian dagoen Primark erraldoi hori, horren inguruan ere zerbait ezan daiteke, nola ikusten duzue, Black Fridayaren zera hau? Sortzen ditugula, hainbat ez dakizein egunak, gehiago kontsumitzeko, azken finean gabonak hor ditugu, Sabinot, kontsumitzeko garaiak hainbat daude, eta ez da beharrezkoa beste bat sortzea eta gainera, ematen du leku guztietatik bultzatzen gaituztela hori, erostera, eta batzutan behar ez ditugun gauzak, segia esan da, ez dakit hori merkealdiak, ez dakiz gero gabonak, San Valentin eguna, gero sortzen dira hainbat egun, aproposak olako kontsumoa bultzatzeko, eta gainera ikusita pandemian bizi izan ditugun gauzak, eta mai gainean ipini dugu hainbat aldiz, hori, komertzio txikietan erosi behar dugula, gero eta hurbilagoak, ez, hauek bultzatzen dutena da, joatea olako makroestrukturetara erostera. Eta gainera nik uste dut nahiko zuzenduta dagoela jantzien gauzak erostera, eta hori da, kutsatzen dituzten gehienak, eta gainera kanpotik etorritakoak direnez, are gehiago, sabor gehiago, orduan nik uste dut kontraesan itzela, suposatzen dara. Zera lehen aipatzen genuenaren kontrako bidea. Guztiz kontrakoa, konsumismoa eta konsumismoa. Hazkunde ekonomikoa bere era gordinean baino ez egiteko. Eta gainera, zuk esaten zenuena, ondon dago horrekin batera hori konsumo hurbila edo tradizioekin errotuz. Nik Black Friday, egia esan, ez dut uste oso euskalduna denik, ez da? Edo ez dakit agian Arabako herri baten ospatzen zutela orain dela 2000 urte, baina ez dut uste, ez da? Ez da horrela izan. Duela urte gutxi, ez? Bai. Bost 10 urte gehien jota errotutako zera moda edo berria. Baina ze kasualitatea guztiak beti zera norabide berdina dutela, bete ingelesezko hitz hoiek, hori anglosaxifizazio bide horretan gaudela, eta izan daiteke ona, edo izan daiteke txarra, beste kulturak edo beste kulturetan gauza ohikoak izan daitezken bezalaxe. Diot, hauek dira hain onak, ez dakit Siberiako, ez dakit zemotatako ohitura bezala, ez da? Baina ze kasualitatea sortzen dizkiguten guztiak, hori Halloween adibidez, nago buruan ze azken horietakoa izan da, eta denak zera bide beretik doaz, hori konsumismoa, gastatu, hazkundearen hazkundea, eta horren atzetik dagoena, jakina. Ze adibidez, horien den daurrean ez da kasualitateaz saiatzea egiten planto hori. Hasik eta badakigu horien atzetik zemontatako esplotazioa, lan zera gordina dagoen, eta bar, zera guztiz gure zibilizazio honen segurazki gatz nagusian izango ditugu atzetik. Aipatu duzu Halloweena, eta ni ikastetxetan nabil lan egiten, eta, klaro, saiatzen zara gau beltza edo harimen gaua edo horretaz hitz egiten, eta umeak kutsatuta daude eta bakarrik nahi dutela hori, ez dakit, kanpotik etorritako eredu hori ospatu, ez? Zuk azaldu aldituzu hemengo hori zuk aipatutakoak, tradizioak edo zeudela, baina guzti zapalduta gelditzen dira kanpotik etorritako modeagatik edo. Eta gero beste gauza bat, hori bideoan agertu dena izan da, ziberrastelena izan daiteke, da beste gauza bat sortu dutena, eta gainera da aurrez aurreko salmentaren kontrakoa, bultzatzen dutena da zu etxetik erosketak egiteko horrekin, lanpostuak pikutara doaz,
Eta horrekin atzetik datozen gauza guztia eta kizkigunak. Dinot, justo goaz bultzatzera okerrena, ez? Sustatzen ari dena da, azken finean, inolako kritikarik gabeko kontsumismo bat, ez? Ondorioetan pentsatu gabe, aipatu duzu, ez? Eragin klimatikoa, ikusi genituen duela gutxi baita ere, Atakamako basamortuan zenolako toneladak eta toneladak arropa biltzen ari diren hor, horrixe, ez? Eta gainera, aipatu duzun bezala, internet bidezko kontsumo hori bultzatuz, geroz eta kritiko gutxiago izateko aukerarekin, ez? Azken finean klik batean, zure eskura duzu, etzera bidaltzen dizute, ez? Eta ez duzu... Horrela gainera ezara konturatzen zenbat diru kopurua gastatzen ari zaren, ez? Osa, dinot, dago hor, ez duzunez ikusten, ez? Eta batean heltzen zaizu zehozera, ez nekien erosi nuela. Kontxo, zuk erosi duzu, zeo zerrengatik. Eta planetari egiten zaion kalte izugarria, alde batetik enbalaje guztiak. Horretan ja, kristona, gero hurbiletik ekarri beharrean, ekartzen ditugu, ez dakigu nola, Txinatik badirudi. Gero sortzen dira, oin ditugu gauza batzurekin, arazoak, hain urrutik ekartzen ditugunez, arazoren bat sortzen denean, akabo hornidura. Eta gainera, horretaz gain, zera kaltetzen ditugu gure inguruko produzitzaileak. Segurazki beraiek produzitzen dutena, askoz egokituta dagoela eta askoz errotuta dagoela gure behar ditugun gauzak bizi izateko. Eta hemen jarraitu aldugu, beste zerrenda bat osatzen ze kaltegarria izan daiteke. Baina, gainera, ia dirudi mugarik gabe, bultzatzen zaituztela kontsumitzera, ez dakit zuei ere, baina korreora, emailera, SMS bidez, bombardatzen zaituzte, ez? Erosi. Hori ere nabari duzue? Hombre, kalietan ikusten da. Osa, ni etortzerakoan ikusi dut hainbat lekutan, Bright Friday. Osa, dinot, komunikabideetatik epe bai, zuk esan duzuna, jasotzen duzuna, eta batzutan da, en plan de, baina ni ez dut inoiz, marka honetan erosi, nola daukaten nire zenbakia. Osa, batzutan bai sentitzen zara apur bat, ez dakit. Eta korronte oso eraginkorra da, zabaltzen duzu, probatu duzu armairua, zabaltzen duzunean, zenbat gauza benetan erabiltzen duzu, eta zenbat gauza daukazu bada espadako, benetan, gure gizartean nomada izango balitz, zelako akau izango litzateke, kamelu pare baten ez genuke, edo ez genituzke sartuko hainbat eta hainbat gauza ditugun, alperrikan gainera. Ze bizi izateko, oso gauza gutxirekin bizi daiteke, baina sortzen ditugu behar batzuk, eta gainera, psikosia sortzen dugu hori da txarrena azken finean, ezta? Ez badugu esaten, ez dakitzen bat alkondaraz, ez dakitzen bat jertxe edo botak edo zapatak, eta sortzen dugu psikosi bat gure gainean pobreak edo deserosoak biziko bagina bezala, eta... Gainera, kanpaina mota hauek oso aztertuta dute dena, ez? Eta baita ere, gizarteon psikologia. Azken finean, beste egunean, aurreko egunean irakurtzen duen Twitterren, pertsona bat esaten zuena, azkenean txarto sentituko nez Black Fridayan, ezerrez erosten ez baldin badut, eta beherapen hauekin, ez badut ezer egiten, ez? Gainera, ni atzo izan zen, komentatu nuen nire amarekin batera, eske behitu zen olako, euneko ez dakize, eta ni, baina badakizu erosten ez baduzu zeroa kostatuko dala, ez? Osa, batzutan deko hori, basuka ipatutakoa, sentimendu hori, ez badut erosten, ez ia dirua galtzen ari naiz. Eta da justiz kontrakoa, ez baduzu behar ez erosi, eta diru guzti hori, nik esaten duana, eman nire eta ni hilabetaren amaiera emango dizut, eta esango zu, kontxo, loteria suertatu zait. Osa, erosten ez duzuna aurresten duzu. Eta jendea pentsatzen du kontrakoa, ez? Olako merkealdiak, ez dakit nik batzuk trampak direla, edo ze batzutan ondo ikusten baldin badituzu, ez da egia, hain beste dinot, ez da hain egokia, edo ez erosi ez baduzu behar. Eta gero, nik uste dut, bultzatu behar duguna da, berrerabiltzearena, antxinean gertatzen zena, zenbat aldiz eraman ditugu lenguzinak eta lenguzuen arropa, gaur egun hori, ez da gertatzen hainbeste, eta gero nori zuzenduta dagoela olako kanpaina bat.
ez? Ze, dinot, zuk aipatutakoa, zure mugikorran nortzuk ditugu mugikorrak. Ze, igual gazteek jasotzen ditugu olako mezu bombardeo bat, gazteek eta nerabeak eta iaia aurrak, ez da? Nik uste dut oso kutsagarria izan aldala eta tita batean barneratzen ditugula olako modak. Diruaz ere hitz egiten ari garen honetan, beste berri baten gainean ere hitz egin behar dugu, izan ere Otxarkoagako Bilboko auzoan berriki BBK-aren sukurtsala itxi berri dute, 10.000 biztanleko auzo batean, gehienak adinekoak, beste bat, ez? Zerrenda luzera gehitzen dena. Batez ere, zuk aipatutakoa, beste bat, ze arangoitikoa naiz. Itzi zituzten sukursal guztiak, San Adrianen baitan, Otzar orain, Altamiran, hainbat auzoetan izten ari dira sukursalak. Etekinak ez dituztelako ateratzen, edo nahi dituzten etekinak ez dituztelako ateratzen. Beste auzo batzuetan murrizketak dituzte, ordutegianen murrizketak, igual aldez aurreko zitak eskatu behar dituzu joateko bankura, baina nik ikusten dudana da, askotan hitz egin dugu honetan, ez? Osa, auzoak euki behar dituzte bai zerbitzuak, bai olako azpiegiturak, eta guztiz kontrakoa egiten ari gara. Orain mugitu beharko gara Bilbora, olako, ez dakit, gauza niminoak egiteko. Nik uste dut, bebai instituzioek zeu zer esan beharko luketela. Ze azken finean behartzen gaituzte olako kontu korronte bat eukitzeko, ez? Errentarako diru laguntza jasotzen baldin badituzu, kontu korronte euki behar duzu, ordan behartzen baldin gaituzte bebai babestu behar gaituztela nire ustez. Are gehiago, nizuek baino soilik apur bat zaharragoa naizenez, nigoretzen naiz, lehen, txikia nintzenean, erreziboa, etortzen zen pertsona bat etxera, por cierto, horren bidez gaintzari bat lortzen zuela, edo gain soldata bat, kobratzera erreziboak. Hori desagertu zen, eta propaganda zen, asko erosoago izango zela bankoaren bidez. Baina hori bere absurdora eramanez, gaur egun, segun semotatako diru kopurua trinkoa ezin dugu atera. Izan behar da zera transferentzian bidez, hau da, bankuak erabilita, beraz, zerbitzu bat bihurtu danaz. Arazoa da, gainera, pertsona fisiko batzuren onerako, gainera, hau da, benefizioa eginda, gure behartu diren zerbitzu horien bitartez. Eta hain onak direnez eta hain zerbitzu ona ematen dutenez gainera, egiten dutenean propaganda hutsa demostratzen denez, nahi dutenean, kentzen digute lehen eskenitako infrastruktura guztia, eta gainera, segun eta badakigu zemotatako auzoetan beti gertatzen da. Erdigunetan, inoiz ez. Ze kasualitatea. Eta pertsona, nolabait tarteko pertsonekin, inoiz ez. Beti zaharrei edo pertsona hori ezintasunak dituztenekin, eta bar. Eta txarrena, inork ez du, edo ez da ausartzen, edo ez du egiten ezer muga jartzeko gutxienez. Gainera komisioak igotzen ari dira, eta zerbitzua okerragoa da. Eta lehen hainbat zerbitzu egiten genituen bankuan, eta orain online egin beharko duzu, baina gainera kobratzen dizute, da, kontrasan nitzela. Nik egin beharko dut, eta gainera kobratzen didazue hau egitea, ez dauka zentzurik. Bueno, badakigu, etekin gehiago lortzeko, baina... Eta gainera, hoiek dira Black Friday sustatzen dutenak, eta hoiek dira ere oinarrizko errentaren kontrako sutsuak izango ditugunak aurrean. Hori ez da kasualitatea ere. Baitu nola, ehundu dituzun hiru gai hauek. Hori da gertatzen ari dena Otxarkoagan, eta noski auzokideak kezka agertu dute, esan dugu, gainenak adinekoak direla, orain negua datorrela gainera, Bilbora joan beharko direla, edo Txurdinagara, edo berdin danora, baina urrun, ziur, eta guztiz zaurgarri direla oraintxe bertan, ez? Ez dutela beste aukerarik ikusten, ez dutela bai ala bai itxiko dela. Enpresa pribatua denez, horra maitzen da, eztabaida, ez? Dinot, baina nik uste dute badaudela bebai, zerbitzuak direla eta hainbat zerbitzu mugatu digutela bebai instituzioek, dinot, burokraziari dagokionaz, eta nik uste dut haiei bai exigitu aldi egula babes bat, ez? Eta nik uste dute
haien aurrean hori aldarrikatu beharko genukela olako zerbitzuak mantentzea gure auzoetan. Azken finean, haiek behartzen baldin bagaituzte, babestu behar gaituzte. Oso lotura zuzena du honek, geroz eta gehiago ikusten ari garen digitalizazio horrekin, ez? Eta digitalizazioaren barruan dagoen arrakala, ez? Eta gainera Kutxabankeko kasua, baten bat argiago baldin bada, hori da, nork sortu du Kutxabankeko enpresa erraldoi hori jente arrunta ez bada, zelan sortu zen Kutxabank hori la Caja de Ahorros Bizkaina, la Caja de Ahorros Municipal, eta horietan gure gizartean. Gero batzuek aprobetxatu dute goi mailako enpresa pribatu bat sortzeko. Hemen, utziko dugu gaurko solasaldia Laitzer Gandoña eta Fermin Rubiralta. Eskerrik asko, beste behin, solaskide bezala etortzeagatik. Eta tarte bat, eta jarraian itzuliko gara eguneko albiste nagusiekin, Carolina Suarez lankidaren eskutik. Ondi izan? Kaixo denei, Fran Urias nauzue, Zelanda musika taldetik, hementxe Beriain magaletik, amaren balkoitik, amarena kantua aurkezteran atorkizue, bizi musika saioko lagunentzat, Amaika telebistantzat, eta animatzen zaituztet, saioa ikustera, Zelanda taldea jarraitzera, gure musikaz gozatzera, eta laster berri gehiagokin etorriko gala. Besarkada bat! Amare